Kaixo, gu azken hilabete honetan unibertso gaia buruz aritu gara. Unibertsoa. Existitzen den guztia da unibertsoa. Astro guztien multzoa da eta astro betetzen duten espazioa da. Astroak zeruko berezko gorputzak dira. Hala nola, izarrak, planetak, sateliteak eta bar. Gizakiak unibertsoa gaiaretako gorputz artifizialak ez dira astroak. Big Bang. Big Bang da unibertsoaren sorrerari buruzko teoriarik onartuena. Big Bang duela 5.000 milioi urte gertatu zen. Materia guztia puntu bakar batean, puntu txiki baten bildu zen eta presio hori esker eztanda handi bat gertatu zen. Materia hori sakabaratzen joan izan da espazioan zehar. Materia hori elkartzen joan izan da eta elkartze horretatik planetak, sateliteak eta bat sortu dira. Unibertsoaren etorkizunari buruz bi teoria daude. Unibertsoa edatu jarraituko du. Unibertsoa gehatzen duzten jenean, materia hori beste puntu txiki baten bildingoa eta presio hori esker beste eztanda handi bat gertatuko da. Eta gero, hau gertatu zaren dena haus zerrena mundu lur dena Stalin muntzuna utxakin da. Ez. Galaxiak izan multzo erraldoiak dira. Gure galaxiak ezberdina du izena eta lurra eta guztia bere peso batean ditu. Galaxiak formaren bidez lau multzotan sailkatzen dira. Kiribila, S baten itxura dauka. Irregularrak, ez dute forma simetrikorik. Barradunak, galaxiaren artetik bi beso ateratzen zaizkio eta biro oso ematen dio bakoitzak. Eta eliptikoak, arrautza forma dute. Izarrak. Izarrak berezko argia duten astroak dira. Gehien bat hidrogenoz osatuta daude. Grabitateari esker gasak trinkatu egiten dira eta eztandak sortu. Eztanda horietatik argi eta beroa sortzen da. Eguzkia gure izarra da eta berak ematen dizkigun argi eta beroari esker bizi gara. Argi urtea. Unibertsoko astroen arteko distantzi erraldoia neurtzeko argi urtea erabiltzen da. Argi urtea argiak espazioan urtebetean egiten duen distantzia da. Argiak espazioan 300.000 kilometro egiten ditu segunduko. Eta urtebetean 956.000 eta 80 milioi kilometro egiten ditu gutxi gora bera. Eguzki sistema. Eguzki sistema eguzkiaren inguruan planetak eta beste astro batzuk osatzen duten sistema da. Duela 4.600 milioi urte sortu zen. Eguzkia da sistemaren izara eta erdigunea, eta berak ematen digu beroa eta argia. Grabitatea dela eta eguzki sistemako astro guztiak eguzkiaren inguruan orbitetan mugitzen dira. Planetak izarren inguruan orbitatzen dute. Ez dute berezko argirik eta izarren argia islatzen dute. Eguzki planetan 8 planeta daude eta 2 talde sailkatzen dira. Barne planetak. Eguzkitik gertuago daude eta txikiagoak dira. Hauek, lagu. Gehien bat burdin eta arrokaz osatuta daude. Marte, Lurra, Artizarra eta Jupiter. Kanpo planetak. Eguzkitik urrun daude eta handiagoak dira. Gehien bat gasez eta izotuz osatu daude. Urano, Neptuno, Jupiter eta Saturno.
grabitate indarra. Grabitatea gorputz handigo bat, gorputz txikiago bati erdialderantz erakartzeko egiten duen indarra da. Lurrak egiten duen grabitateari esker, gauza guzti lurra eroitzea da ez dira unibertsuan ies joaten. Eguzki sistema oreka mantentzen da, eta eguzkiak eragiten duen grabitate indarrari esker. Isaac Newton grabitate indarra legea idatzi zuen zientzilari izan zen. Sateliteak. Satelite o satelite bai? Suave. Guk ere aire barna sartuta. Planeten inguruan biraka gabiltzan astroak dira. Ez dute berezko argirik. Lurrak satelite bakarra daukan, ilargia. Asteroideak. Planeta txiki bezala jo daitezke. Asteroideak Marte eta Jupiterren artean asteroide gerriko osatzen dute. Asteroideek elkarren aurka talka egindakoan puska txikiagotan banatzen dira, meteoritoak. Asteroideak talka egindakoan harri puskatak libratzen dira. Meteoritoak lurraren ibilbidearekin topo egiten dutenean, atmosferan sartu eta izar itsuan bilakatzen dira. Atmosferan sartzen doazela urtzen joaten dira, erabat desagertu arte. Batzuk behin edo behin iritsi izan ohi dira eta krater izeneko zuloak egiten dituzte. Kometa zeruan noizean behin agertzen diren gorputz argidunak dira. Eguzkaldera asko hurbiltzen direnez, gaineko gorputzeko azala ustu itxezaile aurretik dituzten bustan argitxuk. Kometa 76 urtez behin agertzen da eguzkialdera. Lurra. Lurra eguzkitik gertuen daun planeta da. Gehien bat burdin arrokaz osatuta da. Lurren gizaki bizigea bi arrazoiatik, temperatura egokio eta ura egoera likidoen dago eta oxigeno asko dakan atmosfera babeste. Lurraren mugimenduak. Lurrak bi mugimendu egiten ditu, etengabe. Errotazio mugimendua eta translazio mugimendua. Errotazio mugimendua. Lurrak bere ardatzean bilaka dabil. Hemen ikusten bilaka dabil. Eta buelta hori emateko otala ordu behar ditu. Horren ondoren, eguna eta gaua lortzea zaren. Translazio mugimendua. Lurrak eguzkiaren inguruan orbitatzen du. Buelta oso bat emateko 375 egun eta 6 ordu behar ditu. Hau da, urte bete. 4 urtez behin 5 urtea izaten da. Urteak 350 egun izan ditu eta otsailak 9 egun. Lurrak eguzkien ingurun iten orbita ez dago plano horizontalian, baizik eta goitigerako ibilbide diagonalian. Lurra orbitan goiko puntun da honen euskinak zuzen jotzo ego hemisferioan, eta horretik ego hemisferioan udara da eta ipar hemisferioan ego. Lurra orbitan goiko puntun da honen euskinak bete-beten jotzeu ipar hemisferioa eta hor udara izangoa eta ego hemisferioan ego. Lurra ibilbideen erdialdien donen bitan euskinak berdin jotzeu eta hor udara udabelri aurkezten hasikoa. Honekin indezake? Hobeto ulertzeko beraiek? Egin dezake? Ez.
Ilargi, lurra duen satelite bakarra da. Ez du berezko argi, eguzkin argi islatzeu. Ilargin ez du bizik, ez urik, ez oxigenoak da ez atmosferik ez dagoelako. Ilargik lurra bezalaxe bi mugimendu ditu, errotazioa eta kontrazioa eta bi egiten 28 pasateu. Ilargik itxura ibetutan lau fasetan banatzea. Ilgora, ilberri, ilbetea eta ilberria. Eklipsea. Tartean behin eguzkia lurra eta ilargia pare-paren jartzen dira lerro bat osatuz. Ilargia pare bat osatuz. Erdian ipintzen den astroak itzala egiten dio beste astroari eta orduan horrei eklipsea deitzen zaio. Eguzki ilargi eta lurra danak hoga jartzen lerro bat osatuz. Ez da, erdiko ilargi honek itzala ingo dio. Zer, apagitu dago lurra? Euskik honek jartzen dio. Ilargik lurrai zer dio itzala. Euskik honek jartzen dio. Eta lurran zati bat ez du tapa hori egu itzalak. Hemen hau hola gaitu hau ez da ikusten. Hemen gaua izan dutzen eta beste hori bi eklipsea mota daude, eguzki eklipsea eta ilargi eklipsea. Ilargia lurra eta eguzkia, ilargia eta lurra eguzkin erdin jartzen dira. Lurra erdin jartzen dira, eta astro honek lurra eta sartu zuen. Eguzkik honek busketa lurra eta bako. Ilargi eklipsea lurra ilargiaren eta eguzkiaren erdin jartzen dira, eta zati bat eskantzeu, ilargi eskantzeu. Itzalak astroa erabat eskantzeu dian, eklipse oso dela esaten dugu. Eta itzalak astroaren zati bakarra eskantzen bau, partziala dela esaten dugu. Pelikula ikusko dugu, eklipseen bideo bat ikusko dugu. Zer tapatzen dago? Zer da tapatzen du? Eklipsia lanuak ozta egitean, euski tapatzen du, baina eklipsia ikusteko nartiaku dutan berezin dugu. Horre ikusten duzela. Orduan, anatzen ikusten argibua zer da? Euski. Eta datorren beltz hori? Itzala da. Ilargi ez da? But I was caught
Lehen esan dezu eba, planeta bat, maraunara. Horrek aduna emate. Horrek kaka emate. Zeran? Bai. Hoi ez da planeta, hoi galaxia. Hemen erritikan bi beso atatzen zaizkio, eta buelta oso dutea. Baina hoi galaxia. Galaxia. Planeta. Eta zer diferentzi dago galaxia eta planeta? Laiburu pixkat ulertzeko. Planetak eta galaxi, izarrak eta planetak osatu daude. Planetak eta galaxiak. Planeta etxe. Hori. Hau euski. Hau Jarri? Bale. Beste galderen? Planetak? Beste planeta hemen horren nahi nagozen. Beste planeta bat horren ondon duetatu. Galaxia. Hau galaxi izarrak osatu daude. Lau galaxi diferente daude. Kiribila, barraunak, irregularrak eta eliptikoak. Hau kiribila, eso baten formakena, irregularrak, ez dira forma simetrikoi, barraunak, esespiko dizu bierrek, eta eliptikoak hau barrautza forma, izan zuten osirata. Baina dena egiak izarrak pilatuta. Eta gure galaxia ze formatakoa da, gure? Guria? Hau da. Gure planeta horlako pila baten dago, ezta? Da, nun da hori gora bera euskio? Beso baten, Gure planeta zela bat dugueta. Zergatik ematetxun gureta? Gaur uste eta emateko igual uste. Ja, zeinak eusten dugu planeta, ez da, todo? Guetan ematen. Azerako leherketan martxan jarri izan da, ezin gelditu. Claro. Nik uste leherketaren ez da ikala entenditzea. Indarraren gatik ez, guandik Eta euski kapatzea eguanen ilargik gau ematen ja. Ja. Ba, euski da honen da pixkat tapatzen ginen oain ikantzen da, gaua. Eklipsea gertatzen denez, pasatzea gaua bihurtzen da dena? ilubitea. Ilubitea, igual guantxe o geokabi. Ez bigiten magi, ez da, anbora ikusten da, ilubitea. Baina gaua da ez daiten. Gaua ez daite, baina ilundu iten da. Ez ilundik egun batzen dago berrizer, Gauen afaltzeko ordu zenu jartzean bezala, hola iluntxamak, erabat beztu gabe, hola. Bai, jarri da. Eta zatik ikusi dara enta? Zela behirako batzala egimatuta itxu. Euskine zelatzea. Euski behira bezala. Ja, zintzaio lako. Pantago bat. Hor, historia bat, kontatu nizuen da. Zer izte? Soldatzeko irutzituen kristal berezioa da. Baina ezin da zuera bat horren bidean adimen babixka. Ikustia bestelare bada, baina gau itxutu du egitea, obegitako bine jatezea. Aldala baz, horrekin museo soldatzeko. Oika dara junkin bada ikustia. Kristal berezioa. Kristala jartzen maiozu. Horre ikusi dia, baina kristal berezekin izan ilune, edo. Jarri berriz pelikula, momentu baten ikusten da eguzkia berdea. Ikatu bazeate. Da eguzki zaretan. Eta berdea ikusten da kristala horren koloretan. Entzada azken hamen, oiku ikusten. Ikusten denen hamen hola kristal zera bat. Hamene, bitu honen, nola kanpentzoi, hor, hamene, iguala bendu, horretan nola ikustean,
all you wish for and all you see. And try to find anything that you can believe in. Make us love be with you. Make us love be with you. I know I would apologize if I could see your eyes. Mitxu nola ikusten antzako ikusten. Horregatik esan duzu berdia. Antiago Ez, hola ikusten. Bai. Kristal mota batzuk berdetu egiten dut, beste ikusitean guztik zeuden kristala. Ez da hola. Ba, Eguzki pixkanaka... ilargi pixkanak ilargi da, ilargi gorra egote bat. Ez, ona euskubila. Etxako ez. Ez da behitu behar eguzkiari, begiko itxutu egiten da betirako baina. Antos, eta laukenetan ez aldoiko. Bai. Bueno, bale, agur? Oso ondo, Venga.